Bueno, bastante gustoa haitu naiz. Egia da tensio pixka naukela eta urduritasun puntu bat, eta bueno, naiz, nahi bezan lasai ere haitu bukaera xamar arte, baina orokorren nahiko gustoa haitu naiz. Puntu erantzunak hori dauke, arriskatu ezkeo eta ongiata ezkeo, liluragarritasun puntu hori ematen du, baina bueno, batzutan azkarrean zuten ditugu eta gaizkita ez da jakiten, hobe den pixkat itxaron, ez itxaron, hola esatea dira gorkoak. Bai, egia esan, gaurko lan gehien asebeten hauen lana hori izan da, bakarkako hori, guztua bete ditut bersoak, gaiare setioen etorri zita eman paperean jartzekoa, eta, bueno, olako berso batzuk kantatu nahi nituen, egia esan ordu kartzela arte bai guztua nintzen, baina falta nun edo sumatzen nun, ez zila alako lertzen edo ez dakit, eta kartzelan bai guztua bat ditu naiz. Erronka berri bat bezala ez da, badakit berriz irabaztea oso zaila izango dela, jendea bersotan oso ongi da, eta bueno, azkenen egun bakar bat da, 15 berso die, besteke bersotan asko egiten dute, baina egia esan badaukete saion bat egiteko ilusioa eta nire barruko honen hori emateko esperantza. Eta hori da momentu nidekoa den helburua, lehenbizteko lauetanin, eta behin hori egin da helburua beteta egongo da,